Semea jaio zenean gogorra da. Da gero ez dakizun nora joan. Osa, zuk oin bai, baina lehen ez. Da orduen guraso batzuk alkartu ginen, da orduen egoan azozi zinen. Hasi ginen gauzak egiten, lehenengo estimulación temprana. Da gero, eskolara logopedia, psikomotricidad, dana, umeak lehenengotan dana behar daurie. Ikastolan ikasenaz, euskara ikastea. Dugu aukerana da. Eta pizkat eteratzea bete mundura euskaran klintanaz. Eta txekitetik, azien aziten, informatika, teknologia. Berria ematen dutunean, joaten gara ospitalera edo klinikera euren gurasoakaz egoten, esaten zelan gauzen horre, etorten direz, danak etorten direz, Down Syndrome Fundaziora. Jaiten danien, hartzen edo, la atención temprana, 0-3 urtera, gero 3 urtetik atención escolar, edo, da gero ja dau, nausientzako empleo, búsqueda de empleo, hasta la edad adulta. Agenda bai dugu egiten, gero autoayuda, pilates, bete da leher kurotura, da gero bideofodun, eta bestea da bebai etxuagaz berba egitea, ez? Eta eki berberik, nik euregi laguntzea, da gero biztina bebai, hori da Bilboko tareak guztiak, ez? Dugu aukeranak, ez? Jaio zenean Mikel nigan etorriko bazan elkarte bat, ezingo zan, desberdina total. Ni bakarrik egon nintzen. Baina gero da, maitagarria, Euriri, oitu da, eure ikasi detala, eta euskararen ikudean nire moduko pertsonak, ez? Bizkat ikasteko.